Bueno, ni Joseba naiz, Arrasatearra, 25 urte ditut, eta Kajarruraleko txirrendularia naiz. Bueno, urrian gauz, demoralixa bukatziar dau. Puntu honetan, ze moduz fan da urtia, Joseba? Bueno, esango nuke ikasteko urtea izan dela, ez? Urtea gora berak eduki ditu, baina, bueno, zerbait atera dugu. Itzulixan egon zara, Donostiako klasikan egon zara, hau da, laburbilduz, onenen artean egon zara, eta horrek, zer ikasteko edo esperientzia hartzeko balixiko dago, ezta? Bai, bueno, egunero gauz honen artean, ez? Azkenean, lasterketa asko korritzen ditu honenekin, eta bai, zerbait ikasten da beti. Gainera gaur egungo honenak oso onak dira, eta egin dituzte halako lasterketa, bueno, ikusi dugu ez da, Europako txapelketan, munduko txapelketan, gertutik impresiona egiten dago, Bai, nire adibidez tokatu zitzaidan itxulian, Renko eta Bingerrekin salidan egotea, eta, errespetua eta admirazioa geneukan, ez? Gero ia esan, hemengo lasterketan egon zen kriston gatazka erorikoekin eta holan, orduan egia esan itxuli hori gelditu zen pixkat nola amaierarik gabe edo, bueno, amaiera pixkat desberdin batekin, baina, bueno, azkenean, bai, unkigarria da. Txikitatik hasi zinean bizikletarekin eta hasi zinean pausuak emuten, orduko Joseba badoia poliki-poliki ametsak betetzen, ez da? Bai, ni esango nuke bueno, amets guztiak ez ditut bete, baina amets asko bete ditu dela. Ume gehienen moduan bizikleta bat zeukan etxean, uste danok eduki dugula bizikleta bat, baina errepidera urten zinean 13 urtekin. Baten bate pentsako dau, berandu ibili zinela. Bueno, berandu goiz, niretako ez nuke esango berandu, baina, bueno, da, horregun zirela 3 bat urte, errepidera ateratzea nahi nuela, baina ondiokan, bueno, gurasoekin daulan errespetua geneukan. Bai, negozia biharra eukiz eben, ez da? Bai, azkenean gero goiz ateratzen bazara, edo, bueno, zer da goiz, ez? Bueno, gurasoek, gehien bat aita esaten zauen 10 urtekin goizela, orduan nahiago izan zuen, gusanillo hori edo erretenitu, eta gara 13 urtekin, errepidela egiten. Bai. Aitarekin. Bai, zinikanetarrekin. Bide lagun hona izan da? Bai, batzutan gogorregi, baina bai. Lehenengo dortxala, hau da, lehenengo lasterketa ulertzen dut, 14 urterekin. Bai. Gogoratzen duzu egun hura? Bai, Gamarran. Gamarran izan zen, hor gazte izen, eta oso urduri nengoen, oso urduri. Kriston eguraldia, eta oso ondo juntzan. Eta onaino? Bai, eta gorra nuen arte. Paso dia beste 10 urte? 12. 12? Bai. Ez zala da mutu? Ke ba, beti da nik izan dut gustoko eta nire ustez betirako. Zure ametsa, bueno, beste askorena moduan, ez? Ziklismoan aztezarienean profesionalizatia zan, zuk lortu duzu, bidea gogorra izan da, Joseba? Ez nuke esango gogorra, baina, bueno, egin beharrak badauz, baina ez nuke esango gogorra. Netako ez, behintzat. Ez da samurra? Ez, zaila da eta sakrifizio asko egin behar dira, baina, bueno, hori nahi duzunean, azkenean, netako ez dira izan sakrifizioak. Egia da, hori argi eduki behar dela, denak ez gara onaino hiltzen. Baina disfrutatu behar duzu bidea, gehien bat hori, disfrutatu. Amets bat dakotzunean, lehen komento dugu, ez da? Zeure esku dauen dana egiten duzu amets hori betetzeko, baina egisa da, askok, euren esku dauena egin jabe ez diela heltzen. Zati da hain zaila heltzia profesionalizatera txirrindularitza munduan? Askotan esaten dugun, azkenean enburua gero ez da estuago da. Orduan, kategoria batetik bestera saltoa ematen duzunean, nivela asko altuagoa da, eta nivel hori geroz eta altuagoa bihurtzen da.
Orduan nire ustez urteak pasa hala, enbudo hori ez duten doia, eta egin beharrekoak geroz eta, ez zailagoak, baina bai geroz eta gehiago sakrifizio hori geroz eta handiagoak dira. Orduan nire ustez, heltzen da momentu bat non ja 18 urtekin, gaur egun ikusten ditugu, 18 urtekin ja profesionalak direla, baina 18 urtekin lagunak, ez festak, baina ikasketak bai, ja hartzen dute garrantzia bat, eta orduan oso zaila da lagunei ez ezatea bizikleta eta ikasketak nahi dituzulako. Eta gero bai etxean ulertu behar dute, edo apostu bat egin behar dute, bizikleta hartzen duen garrantzia, igual ikasketak baino pixkat denago egongo dela, ez? Orduan nire ustez, hor dau gakoa edo... Sekula pentsau duzu, zenbat gauza utzi dituzun edo ez dituzun disfrutau, ziklismoaz disfrutau alizateko? Ez dut sekula pentsau, baina bai egoten da momentu bat lagunekin edo neskakin edo zeinekin berbaiten, nun, konturatzen zara, beraiek izan duten bizitza eta pasaudako momentu asko zuk ez dituzula pasau. Zuk egon zara eta pasau dituzu kriston momentuak, baina bizikleta baten gainean, eta ez dituzuin bidaiak, ez dituzuin ikasturteko bukaerako bidaiak, baina momentuan ez dituzu pentsatzen. Baina esfortzua merezi izan da. Bai. Kategoria hontara, hau da, profesional mailara heltzia, baino zailagoa da, gero hor mantentzia? Bai, nik esango nuke baietz. Heltzia oso zaila da, baina gero mantentzia eta motivazio hori egunero izatea azkenean lehen esan dudan moduan, enbudua gero estua da, eta profesionalan ja oso estua da. Eta egunero soiaz lasterketa batera eta hasieran gauden denok egintu gauzak bikain. Eta askotan ez duzu bukatzen lasterketat, eta igual zuzauz zure momentu berenean. Baina beste guztiak daude zu bezala edo beto. Orduan, momentu horiek aurrera eramatea zaila da. Eta tokatezatzu zure belaunaldixan Pogačar moduko artista bat, ez? Bai, hori nire ustez disfrutatu behar da, eta bere taldean egon. Bai, ez da komeni, ez? Taldekide izatea, kontrari izatea, baino. Joseba, nolako ziklistia zara? Ze ezaugarri dituzu? Venga, bota lorak zeure burua. Ezaugarri primordiala, esango nuke langilea. Taldeari laguntzeko prest beti, eta nire ustez ez egunero nau motibauta entrenatzeko, nire gorputza zaintzeko, eta hori da nire gakoa uste dut. Eta lapa gora, naixo duzu, lauan, erlojuaren kontra... Egiz esango nuke terreno. Baina egia ez naizela ona, ez gora, ez lauan, berutza be ondo nabil, baina ez naiz geratzen, baina ez dut lasterketa apurtzen. Azkenan esan dut moduan, nivela profesionalan oso altua da. Orduan, lauan dauz zu baino behagoak. Eta gorutza dauz zu baino behagoak. Ni esango nuke todoterrenoain nazela, klasikak gustatzen zaizkit, eta hori esango nukela dala nire perfila. Importantea da norbera kontziente izatea ze ezaugarri dituen, non moldatzen den ondo, eta nun, ez, zukantzuna ez, nik lasterketa bat ezota apurduko, ez dakit, jaizkibil jaizten adibidez. Importantea da hori? Bai, oso importantea, eta azkenean da gehien kostatzen dena. Ni adibidez, daramat 3 urte profesional mailan, eta ondion ez dut aurkitu nire burua zertan dan ona, ez? Badakit oso langilea naizela, badakit taldeari laguntzeko prest nagoela, eta laguntzen dudala. Baina, gero bai taldeak nigan konfiantza du, azkenean betidanik errematatzaile izan naiz. Orduan, taldea klasiketan
aukerak bai ematen dizkidate, baina oso zaila da. Zenbat aldatu da Joseba? Bizikleta gainen jarri zanetik gaur egun arte, edo profesionaletan diharduzun hiru urte honetan, asko aldatu zara? Bai, ez esango nuke. Mentalki, fizikoki? Mentalki urtera aldatzen juten naiz. Betidanik eukidot kriston exigentzia nigan, eta adibidez exigentzia hori nivela jaitsi behar izan dut profesionaletan, ze bestela frustrazioa handitze, gora doia, eta gero asko aldatu da. Zorrotza izan behar da norbera, baina neurri, Bai, euki behar da errealitate punto hori, non zorroztasuna eta errealitatea batera doiaz. Non ikusten duzu zure burua hemendik eta urte batzutara? Ni ikusten dut bizikleta gainean. Profesional izaten, eta momentuz nagoen tokian. Ametsen bat, bete gurako zenukeena, ez dakit lasterketaren bat irabazi, probaren bat irabazi, zer begiz jota dakotzuna, bizikletan, klaro. Dauz hainbeste lasterketak, baina netako ametsa izango litzateke Euskal Herrixan lasterketa bat. Ez irabaztea, azkenean oso zaila da, baina bai mamian egotea, ez? Oin ja denboralitza bukatuta, ja urritik aurrera gauzia apur bat jaisten da. Oporretara fateko asmori dakotzu, lasai hartzeko hain zorrotza izan da zeure buruaz egin ez dakit gau galdetu, baina... Bai, aurten bai gustatuko litzaidake oporretara jutea, baina gisa esan da nire bizitza ez da asko aldatzen denboraldia bukatzen denean. Jarraitzen dut kirola egiten, beste kirol mota, igeri, korrika, mendira edo dana alakoa, edo bizikleta horrelako eguraldi batekin bizikleta bai ateratzen nahi. Baina bai, aurten bai nahiko lukela oporrak hartzea eta lasai egotea, 2 aste, 3 aste. Oporreketan disfrutatu daiteke? Kirola egiten bai. Disfruta oporrak, segi egurrian eta zorionak, heldu zaren lekura heltzearren Joseba, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.